Karo, argie esile pikau, eta bestean kontra dagonean, argie, urduan zer egiten da, argia, erderazko izena duko, euskaraz be, peskante bat duko. Hau da, peskante bat da, olako aroa. Beste izenen bat baduka, baina guke peskante esaten dugu. Da, aro handi bat da, burrinezkoa, da horrek hartzen dago, bere diametro osoan hartzen dago argia, eta sartzen jako burrinezko ziri batzuk hauetatik, eta palanka bategaz, argia jaso egiten da, goiko argia, ganeko argia. Ganeko argia jaso, bekoa ez, bekoa izten da bertan, baina berkoa izibia da agidian. Da ganekoari buelte emoten jako. Da bueltatu eta gero pikatzen da goiko argia. Da gero baita beko argia, horri biak pikatu behar dira.